ja karta instrumentua bera eginda izan eta gero, bigarren fase batera pasatu gara eta urriaren 4an Eibarren burutu genuen Asamblea Nazional batean, hor planteatu genuen hemendik aurrera zer egingo dugun eta asamblea horretan hori izan zen alde batetik planifikatzea zer egingo genuken eta onartzea. Orduan, lehenengo trimestrean edo esan dezakegu urtarria bitarte edo hori ikusiko dugu, behar dira, baina orduan, sensibilizazio eta atxikimendu prozesu batean edo daude ez da, karta eginda dago, baina parte hartzaile izan da prozesua, baina zabaldu egin nahi dugu eta sozializatu egin nahi dugu. Orduan, hori izango da fase honetan eta aurkezpenak egingo dira, herrialde maila, tonalde maila, sektoreka eta hori izango da beste kartaren ibilbidea, ez da? Baina, gero beste aldetik ere, mobilizazioak ere garatu nahi ditugu, zeren eta pentsatzen dugula mobilizazioa direla alde batetik hori gizartea, jendartea eraldatzeko presio edo beharrezko ibilbidea. Eta holan, pentsatzen dugu, martxoaren 14an mobilizazio nazional bat egitea. Mobilizazio honetan, alde batetik, atxikimendua islatu nahi dugu eta beste aldetik ere kontraboterearen benetako ispilua garela adieraztea. Hau da, kartaren balio politiko eta soziala jarri nahi dugu edo indartu nahi dugu. Oraindik mobilizazio lekua eta formatua zehazteko dago, baina pentsatzen dugu hori nazional izango da eta horretan eredu sozial alternatiboa aldarrikatzeko unea izango dela eta izatea dela gure helburua. Honekin batera, beste bigarren edo beste ekimen bat egingo dugu 2015an urriaren 24an. Bilbon burutuko den alternatiba. Zer den alternatiba edo zein den ekimen hau? Ekimen hau kokatu nahi dugu iaz Baionan alternatiben herrizka antolatu zen. Bertan, Europan zehar 2014-2015 urtean 110.000 alternatiba sortzeko deialdia egin zen, ez da? Eta alternatiba helburua da aldaketa klimatiko arloan mobilizazio maila indartsua sortzea. Noski, herritar presioa importantea da Parisen 2015an edo 2015aren bukaeran COP21 elkartuko da. Nazio Batuen erakundeek klimari buruz antolatu duten goi-bilera edo lako kumbren bat ez da egiteko. Eta orduan, pentsatzen dugu guk egon behar dugula kontrakumbre edo modu batez bilera edo elkartzea mobilizazioekin gure helburua izango da klima alda ez dadin sistema aldatu behar da. Eta pentsatzen dugu alternatibak eta kartak helburu berdinak edo kezka berdinak dugula, beraz beharrezkoa ikusten dugu bat egitea eta urrian mobilizazioak edo mobilizazio horietan antolatzea eta parte hartzea. Hau da, gure aliantzak alde batetik sakondu eta indartu egin behar dugu urrian 24an Bilbon egingo den alternatiban.